Otoitza, Jainko jauna, emaguzu zure zerbitzarioi gorputzarimetako osasuna, eta Maria beti Birjina doatsua laguntzaile dugula, atera gaitzatzu bizitza honetako ilunaldietatik, eta eraman zeruko zorionaren jabe izatera. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, eskerrak eman diezazkiogun jainkoari, Jesukristo gure jaunaren bitartez, garaipena eman digu eta. Aitza eta indarrari, orain eta beti. Emakume guztien gain goratu du jaunak Maria. Eta beraren hitzean usteot dutenei, itxaropena eman zien. Senide maiteok, Bederatzi aurreneko 5. egunak, Otoitzean eman nahi ditu bere azken urratsak. Mariaren inguruan jaunaren familia osatzen dugu. Eta geure etxeetako familiei begiratzen diegu itxaropenez. Berri ona bizi eta iragarri familian. Egunerokotasunaren ordu importanteak bizi ditugu familian. Eta berri ona behar du familiak. Beste aldetik berriz, familia importantea da berri ona irakasteko eta iragartzeko. Gure gazteenek berri ona familian edaten ez badute, askoz zailagoa izango da gero berri onaren esperientzia ematea. Berri ona importantea da familiarentzat, eta familia importantea berri onaren esperientzia bizitzeko. Mariak nolako arduraz zaindu zuen Nazareteko bere familia. Isabelen familiari berri onaren jauzia eraman zuen. Mariak zainduko ditu gure familiak berri onean. Mariarekin batera eta haren bihotz handiz kanta dezagun. Kanta jaunari, guztiok kanta, kantu berri, Mariaren agertu baita, harri-harri. Ospatuko dut jauna bihotz osoarekin, zintzoen bileran eta jendezarekin. Jaunak eginak daude, maite dituzten guztientzat aztergarri. Haundi eta eder haren lana, beti irango duena haren zuzentasuna. Haren mirariak oroigarri dira, errukitsuak jauna da opera. Beldur diotenei janaria eman die,
bere itunaz beti da jo oroituko zaie. Berak egiten igarra erakuzio bere herriari. Atzerrietaz jabetasuna eman. Arek egin dituenak zintzo eta zuzen dira. Haren agindu guztiak sendo dira. Mendeetarako ezarriak eta betiko. Leialki emanak eta zuzenkiko. Askatasuna bidali dio bere herriari, betiko ezarri du bere ituna. Santu eta agurgarri haren izena. Jaunaren beldurra zurtasunaren hasiera, zurkiniak dute hori egiten dutena. Betiko irauten du haren gorespena. Aitzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldietan, gizaldietan, amen. Kanta jaunari, guztion kanta, kantu berri, Mariarengan agertu baita, harrigarri. Jainkoak zaitu, egin Maria, dena grazi, jauna zurekin, nor behar dizu, dartarazi. Jaunaren morroiak goretza zuen, jaunaren izena goretza zuen. Jaunaren izena merekatua izan berri, orain eta gizakiz gizaki. Eguzkia sortu lekutik sartzen denera, goretzia izan bedi jaunaren izena. Jauna garaitako berri guztien aldean, hain ustea guztiaren gainean. Nor da jauna gure jainkoa jakori, goian eseria dago, eta begia jaizten du zeru eta lurrera jo. Jasotzen dugu akabea hautsetari, ateratzen behar zuazimauketari. Eseriera zidezan nagusiekin, bere herriaren nagusiekin. Agontzen biziarazten du etxean, semeen amaren egin pozena. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldietan, gizaldietan, amen. Jainko bat zaitu, egin
San Lukasen Evangeliotik. Handik egun batzuetara, Maria etxetik atera eta Judeako mendialdeko hiri batera joan zen harin. Eta Zakariasen etxean sarturik, Elisabeti agur egin zion. Mariaren agurra entzun bezain laizter, Elisabeti punpakare hasi zitzaion aurra sabelean. Une berean, Espiritu Santuaz beterik gelditu zen Elisabet, eta goraki esan zuen, bedeinkatua zu emakume guztien artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Nor naiz ni, nire jaunaren ama ni ikustera etortzeko? Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko, pozez punpaka hasi zait aurra sabelean. Zorionekoa zu, jaunak esan dizuna beteko dela sinetsi duzulako. Orduan Mariak esan zuen, jaunaren handitasuna dut goresten, pozaren poza daukat barrena, jainkoa bai dut salbatzaile. Jaunak esan. Atzo aipatu genuen, kristau izaten laguntzeak eguneroko zereginetan behar duela mamitu. Eta hor, biziera txiki eta arruntean garrantzi berezia dauka familiak. Bizitza horrela da, hasia bezala. Alde batetik, ikaragarri hauskorra. Zute bat edo harri bat gainera erortzea aski da dena galtzeko. Baina beste aldetik, berotasun pixka bat bi urtanta nahikoak izaten dira indarra irabazteko. Miraria benetan. Bizia ematea horren antzekoa da, eta familian gazteak eztea berdintxu. Kariñoa ugari, kontrol pixka bat eta konfiantza asko. Dena hain hauskorra eta hain sendoa. Eta familiako jardueraren beste legea, barrutik lan egitea da. Legamiaren legea ez genuke ahaztu behar. Famili bizitzarako hain argigarria eta hain beharrezkoa dena. Barrutik lana egiten denean, Evangelioak pertsona bere iturburuan eraberritzen du. Hasiari bere denbora eman behar zaio. Presak alferrikakoak dira. Ahalegin guztia egin bai, baina hori baino importanteagoa da eginkizuna jainkoaren bihotzean lotan ustea. Gehiagizko presarik gabe. Jaunari dagokio bizia sortzea, eta hutsegin gabe sortzen du bizia. Eraileak ez daki nola erne den hazia, ez zaio jakitea tokatzen. Eskertu egin behar du jainkoaren bizi miraria. Jainkoaren erritmoak errespetatzea hain da importantea. Egindako horren emaitza betea azkenean ikusiko da. Uzta hiltzea. Erreinuaren paradoxa gertatzen da familiako eginkizunean ere. Bizia hiltzean ikusten da dena. Mariaren barru aberatsa ere eguneroko eginkizunetan ikusi hori du. Guri ereitea tokatzen zaigu.
Beten du nere anima jauna, pozaren pozez daukad nere barruna. Jainkoa baita nere salvamena, ikusi baino milagre horren ezer da zua. Doatzu deituko naute gaurdanik izaldi guztiek, handiak egin bai dizkitar guztiduna. Santua da haren izena, eta enerukiak biztadiz beduriok denetara. Bere bezuaren indarra erabili du, buru arroak zuntzitu ditu. Bota ditu bere laukinik lapiezkiak, eta gorra jaso ditu bezerezak. Ondasunez bete ditu gauze zeudena, eta eskutzik bidali asko zutena. Bere gainartu du Israel bere goroia, errukiako gora zaiola. Gure gurasoei hala zien izemana, Abrani eta ondorengoei betiko esana. Aintza aitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldi eta gizaldietan, amen. Senideok, Nazareteko familiari begira jarrita, gure familiak datozkigu gogora, munduko familia guztiak. Jainkoari bere doaina eskatu behar diogu ezinean bizi diren guztientzat. Elkartasunean bizi eta elkartasunearen alde lan egiteko adeurea eskatu behar dugu. Denok batera esan dezagun, jauna zaindu itzatzu gure familiak. Jauna, zaindu itzazu gure familiak. Jauna, giza familia osoa dakarkizugu aurrera. Zenbat sufritzen ari den zure mundua. Zenbat gerra, zenbat miseria, zenbat zapalketa. Jauna, zuk maite duzun munduko familia osoa gogoan dugula, gogoz esaten dizugu. Jauna, zaindu itzazu gure familiak. Jauna, maitasunari eutsi ezinik, etenak zauritu dituen familiak ere gogoan ditugu. Goza ezazu sufritzen ari diren gizon eta emakume guztien bihotza. Sufritzen ari diren familientzat, zure maitasunaren ukendua eskatuz, esaten dizugu. Jauna, zaindu itzazu gure familiak. Jauna, gure familietako ume eta gaztetxoak izan nahi ditugu gogoan. Zenbat ume sufritzen, maitasunik gabe, txiki-txikitatik lan egin beharrean, eskolarik eta heziketarik gabe. Jauna, zeure altzoan hartzen zenituen aurra gogoan ditugula, esaten dizugu. Jauna, zaindu itzazu gure familiak. Jauna, Mariak zure berrionaren poza eraman zuen Isabelen etxera. Guri ere mundu hau ahaleginean postea dagokigu. Jauna, emaguzu zure espiritua, zure berriona zabaldu eta landu dezagun. Mariaren bihotza eskatuz eta eskertuz,
esaten dizugu. Jauna, zaindu itzazu gure familiak. Jauna, esker honez gauzkazu gaur ere. Familia baten bereoa eman diguzu. Eliz familian elkartu gaituzu. Eta gure herriko familia zaintzeko ardura ematen diguzu. Jauna, zatoz gurekin eta emaguzu zure erreinua garatzeko indarra. Hala eskatzen dizugu Arantzazuko Andre Mariaren otuitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcemo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Kyrie, a te suspiramus, gementes Otoiz gure alde jainkoaren amadone horre. Jesu Kristoren aginduak irabazi izango. Maria bitarteko, jainkoaren grazia lagundakigula beti. Amen.